Atzo gauean iritsi ziren lehen errefuxiatu ukrainarrak Hendaiara. Gehienek Sevilla edo Lisboara bidea hartu dute gaur goizean. Arratsaldeon guztioi, horixe dugu dudarik gabe gaurko gai nagusia berehala ezagutuko ditugu gertakari horren xehetasun guztiak. Baina gainera, gaurko saioan tartetxo bat eskainiko diogu atzoko egunari, martxoak 8 emakumeen nazioarteko eguna, egun horretako irudirik onenak ikusiko ditugu. Bart gauean iritsi ziren lehen errefuxiatu ukrainarrak Hendaiara. Gaua kiroldegi batean igaro zuten. Abisatu digute atzo goizean etorri berzirera 50 bat, azken finean hemen lo egin dute 17. Zenta batzuk etorri dira Hendaiarat, baina zuzen joan dira Errenderira edo Bilbora ere batzuk, bazituzten beste lagun batzuk etorri direnak bila, eta orduan ez dute, azken finean ez dute Hendaian lo egin. Eta badugu ondoan restaurante bat, pribatua, laguntza handia ekarri duna, zenta berak ere atzo ez zeken, eta improvisatu dugu. Gero baditugu beste 55 momentuko, Hendaian nahi dutenak geratu. Orduan hor ari gira bilatzen etxeak, zenta horiek nahi dute Hendaian egon, zenta badute famili pixkat, badute zerbait Hendaian. Beraz, baditugu pasatzen direnak, berbada askok, eta beste atletik, beste batzuk geratuko direnak. Hor dira bi lan molde. Sevillara doazenen artean emakume hau dago, bertan baitago bere ama. Seme eta alaba gazteenekin egin du bidaia. Ukrainan utzi behar izan ditu senarra eta seme zaharrena. Я з 2 дітьми приїхала із Запоріжжя. Orain lasaiago daude, dio, gu ginen haien kezkarik handiena eta orain salbu gaudela gure herrialdea defendatzean jarri dezakete arreta osoa. Hurrengo asteetan gertatuko dena aurre ikustea zaila da. Iduridu gehiago izango direnak, baina ez dakigu zuzen, esaten digute baietz, baina inor ez daki zuzen. Gauza bat garbi dago iduriz garbi dela, da estatu frantsesan geratzeko ez direla hainbeste. Eta askok nahi dutela Portugal edo estatu espainolara joan, orain Parisen daudenen artean. Hori atzo gaur ikusiko dugu, eta orduan esan digute gaur normalean 100 bat iritsi berri dela Hendaian. Izango da Hendaiaren lana, segun ze trenearekin etortzen diren, zenta etortzen badira arratsean eta Irunen ez dago trenik, orduan bai pasatzen dute gaua Hendaian, baina etortzen badira goizan, gaur goizen batzuk etorri behar dira, eta berbada trena izango dute Irunen atxaldean, beraz ez dute Hendaiara lo eginen, orduan horiek agian, edo berbada ez ditugu ikusiko. Ez dakigu, benetan da improvisazio permanente bat eta antolatzen gira dugun bezala ditugun datuarekin eta datuak ditugu zuzenean, inor ez du datu gehiagorik, denak koordinatua dago, baina gauzak oso fite joaten dira eta antolatu behar gira. Oraingoz Irungo tren geltokian pertsona bat egongo da une oro behar duen guztiei laguntza eskaintzeko, horrela haien bidea jarrai dezaten. Ekonomiaren suspertzea uste baino hobeto doa iparraldean merkataritza eta industria ganberako barometroaren arabera. Hainbat sektoretan ziurgabetasun handia dagoen arren, COVID-aren eragina dagoeneko atzean utzi dutela diote. Ce qui veut dire que l'effet Covid a été annihilé et qu'on revient sur les bases de 2019. 2019ko oinarrietara itzuli gara, naiz eta orain beste arazo batzuei aurre egin behar diegun. Energiaren kostea, lehengaien krisia eta hornikuntzen atzerapenak. Langabezia tasa 7% da une honetan iparraldean.
Le Pays Basque a eu une résilience par rapport à la crise sanitaire. Erresilientzia handia izan dugu iparraldean. Gure langabezia tasa Akitania berrian baino txikiagoa da eta hori eskualdea oso ongi dagoela Frantziako bataz bestekoan. Par rapport au national. Donc nous avons ici une reprise économique qui s'est vérifiée, heureusement. Bost urtez, 15% hemen datu da enpresa kopurua eta 5% enplegu kopurua ere, beraz dinamika positiboan dago Ipar Euskal Herriko ekonomia gaur egun, eta enpresek diote gaur egun 15.000 bat enplegu sortu nahi dituztela. Horien artean dago Peio Etxeleku Agur gasnategiko zuzendaria. Badakit hemendik 2 urteetara heletan berian, beraz hemendik 10 kilometrotan ogoi eta berrogoi lanpostu berri sortuko ditugula. Eta hildo horretan langile kualifikatuak hona erakartzeko zailtasunak azpimarratu ditu etxe bizitzaren krisia dela eta ezin baitituzte aterpetu. Ukan ditut hiruzpalau kontratatze, nun etorrarazi ditugun guk behar genituen kompetentzia gotior batzu, interesgarri batzu, talento batzu zinez lantegiari gehigarriak erriko dutenak, eta enteatu naiz jende horiek biziki zailtasunak bazituzera, etxe maiten, hemen bizitzen. Paradigma aldaketa bat behar dela diote. D'aller sur la proximité, d'aller sur les circuits courts, d'aller sur l'économie circulaire. Et donc de se faire eta kontsumo eredu berrietara joan behar dugu ekonomia zirkularra eta zirkuitu laburrak sustatuz. Martxoaren 8ean iragaiten den emazteen nazioarteko egunakari 100 lagun bildu ziren atzo Baionako merkatu plazan. Bakoitzak bere aldarrikapen eta arrazoiengatik, baina denak batu ziren emazteen eskubiden alde. Azkenean martxoaren 8a da gaur, emakumeen eguna, eta borroka egun badela esango genuke. Azkenean gure eskubideak aldarrikatzeko. Eta emakumeen gaur egungo eta aspaldiko egoera aldarrikatzeko. Eta ezinbestekoa iruditzen zaigu egun honetan guk ere parte hartzea, emakumea garelako eta borroka hontan parte hartu behar dugulako. Orain dela 40 urte ateratzen naiz, ze oraindik behar dugu atera. Gauzak antxinatu dira pizka bat, baina oraindik faltatzen zaigu emakumeari ia dena. Atzo bazkaldu naiz laguntzak batekin, 63 urte ditu eta egon gira lankide luzaz. Eta bere bikote hoiarekin ere lankide ginen. Eta atzo errandit urte horietan, elkarrekin lan egiten ginuen urte horietan, bere bikotekide hoia bilakatu denak jotzen zuela. Eta nintzen bat ere oartu, alta baziren keinu hainitz, adibidez, zartzen zuen lepokoa uda betean, kukutzeko behin saiatu zen itotzen eta bazituen uspelak. Eta agitu naiz, eta aldi berean berriz pentsatu zen nintzen ikusi nezakean, baina ez dut ikusi zen, eta ez nuen nahi ikusi, ez zinuen ikusi zen, eta dena egina da ez ikusteko, eta berak ere algea berak zuen. Eta orain ditutela beste formakuntza bat, beste begi batzu mintzatu gira hainitz. Entzun behar dugu, mintzatu behar dugu, eta algea ez da gure eukitza. Pairatutako erasoen eraginak gogoratu eta berdintasunerako bidean urrats asko egiteke daudela gogoratu zuten Ipar Euskal Herriko Asanblada Feministak antolatutako mobilizazioan. Gaur egun kaletan eta topatu izazkegun bai eraso sexistak, oiuak, ukimenak eta bai, eta azkenan horrako ekintza batek ere emakume bati biziatatu dezake. Batzutan hain izan gauzak irabazten dira eta biharamunean ez da bat ere irabazia. Eta nik baditu bi alaba, saiatzen naiz alabak konsientizatzen, baina parean askok ez eta mutikoak ez, eta orduan denak elgarrekin behar dugun, eraman behar dugun borrokada, eta ez da bat ere irabazia egiten dugu urras txiki bat, lau gibelerat. Besteak beste emaztek jasaiten dituzten zapalkuntzak eta bortizkeriak salatu zituzten parte hartzaileek ekintza eta kantuen bidez. Oraindik aldatzeko asko faltaela iruditzen zait eta borrokatzen jarraituko dugula. Ikusentzuleak kantu eder honekin saioa agurtuko dugu.